Bila, esaten zuten ez, hemen inguru hontan zabalduta dagoenez, hemen badago fosa bat, hogei gutxi gora bera goi gorputzarena, eta elkarrizketa batian, urdan piletak hiltzana, esan zigun hemen inguru hontan, gaztainondo haundi baten onduan bat zehola eta ez da gizan. Eta gero kontaktatu, bueno, ezagutu gendu Jose Jato, hemen dagoena, Salamankarra bea, eta hemen ibiltzen zena behin, topo intzun hemengo baserritar batekin eta beak ere gauza bera esan zuen. Bueno, gara ezke, oen da lehen gurtian, hasi ginen otxaila, martxoan aldian edo, zatorekin etortzen. Lan batero, eta astean zehar beste egun bat. Ez gendun ezer topatu, eta bitarte honetan, Arantzadiko zehar, irusta. Bilatu zuen, hemen dikan 150 metroa, batzuk egun zinezten, bilatu zituen gorpuzkin batzuk. Hoien onduan zeuden hortza bat, eta holako zera gauza bat. Eta azaldu zen karabinero baten ikur. Ematen zuen ez karabinero batena izango zen, gu arrastua bilatu, zehozer bilatu deu, guen dikan ez du ziurtatu, eta bueno, gauza horrela gertu zen. Segitu, zera, ikerketa horretan, segitu ginean, eta azkenian, guen dala, hilabete eta zehozer, hilabete tardi edo, gure Asier Mendizabalek, gure partaide batek, aurkitu zuen kantinflora. Eta hau zehon, justu, horrela. Gutxi gora bera, hemen. Claro, horrek eman zion seinalia. Eta horren azpin, azaldu zen, hau. Hau da funda bat, Astra 300 batena. Eta azpian azaldu zen, gutxi gora bera. Horren onduan, azpixeago, azalduztian, bueno, azalduztian zilbatu bat. Hoi da, Inglaterra emintako zilbatua, topatu dugu fabrika eta guztiz, behindikan indarrean dago, izena du Akme, eta hoien erantzun antzai gaude, aderze garaikoa dan, eta hoi olakuak erabiltzen zituzten edo ofizialak, edo guardias de asalto. Behindikan badago, eh? Eta hemen dauka Thunderbird izenarekin, Made in England, baina ez zitzaien azaldu zenbakia. Hoi faltatzen baldin bada, kokatzeko ze garaikoa zen ez dakigu. Baina 34-ean, saldu zituzten fuerzas de asalto entzat. Holako zilipituak, ofizialak ere erabiltzen zituzten. Hoi da bat, horren onduan, bueno, da zilipitu entuzten bat, hoi zilipitua hor txeratan zehon, zilipitu nazpin, azaldu da hau, hau da un Astra 300, ez dakigu ze jatorri jadon, edo militarra edo zibila, honek dauka, hau ikusten dezuenez, hau da txibiktasun hau, hau da nakar, hoi garestia izango zan bere garaia. Karo, beste aldekoa ez dauka, peine erabat utxik dago, baina hau ez da llegatzen barruaino, honeaino, horre suposaten du, hemen bala bat bat dola. Hemen ikusten duzu da bentana, eta bentana hortatik, bala hortxe bertan egon duak.